Jennifer Lopez kantari eta aktoreak ohiko moduan egin zuen bat kanpainarekin. Bill Gatesek tramankulu bat asmatu zuen propio horretarako. Charlie Sheen aktoreak biletetan hartu zuen bainua. Gurean, Juan Martínez de Irujo izan daela gaixotasunaren aldeko kanpainarekin bat egin duen azkena, Errioxar erara egin du bat ordea, buruz buruko txapeldunak. Acepto la nominación de Pachi Puñal y reto al Grupo Marea y a Titín Tercero. Bilar de Torren egin zuen bat kanpainarekin Martínez de Irujok bertan jokatu zuen partidua amaitu ondoren. Merinotarren aitak pala hartu, 600 gora litro ur sartu eta gainetik bota zizkioten buruz buruko txapeldunari. Iberokoak Marea musika taldeari eta Titin hirugarrenari bota zien erronka. Yo, a ver si cogemos en vez de una pala un cubito de agua y vale, pero bueno, es una, ya te he dicho, por una buena causa. Lo importante es recaudar dinero y bueno, hay que hacer el donativo y luego mojarse, que eso es lo menos importante.